Kaixo, kaixo. Bi amatxo gara. Silvia eta neu. Ni Irene. Eta Silvia gerotxo etorriko da. Beitu, amatxo gara, baina gure seme alabaia haundi dauz. Eta, guk asko disfruta hogen duen, txikitzen unbetsuei, eurei, ipuine kontatzen. Eta, hainbeste denbora pasau da ipuine kontau barik, ze, desiatzen gauz, barriro, ipuine kontatzeko, eta esan dugu, bueno, beste ume batzuk egongo dieguan, entzuteko goguaz. Udaberrize hain dator dotore, eder, eta politx, txorizek txorrotxioka, lorak zabaltzen, zelaize berdatzen, kukue belazter etorriko da. Ipuntxo bat entzun nahi? Nire izena Silvia da. Ireneri eta Abiori ipuinaz kontatzeaz batera, eskulanak egiteko gogoa berpiztu jako. Hain da goxua material naturalekin lan egitea. Apirilako 26an, Alboanen, goizeko 11:00 maila antzerkitxo bat ikustera gonbidatzen zaituegu. Eta ostien, gure eskutsuekin zeozer berezia sortuko dugu. Animatzen zarie?